urrengo tantoa jaukoan jarri dute Goikoetxearen ipareta, hau bai, hau bai. Eta lotzen ari da, zanai duten, baina ez beti onna! Onna! Eta azkenekoa iritsi egingo da gaiztotu betera Endika hau da emozioa hau da tensioa azkeneko tantu ikutua eta esatu txizunak azken harrokoan aixai alditu nahi justu alditu nintzala eta azkenean pasai nahi antzak egin barruan nola botatzen azkeneko.